Beste ama Virginia baten eguna dute Eibarren, Arrateko amaren eguna 6 urte dira Kezka Dantza taldeak Arrateko amaren kofradia sortu zuela. Urtero ezpata dantza egiten dute egun berezi honetan. Arrateko amaren dantzariak dira, euskal dantzetan tradizio berri bat sortu dute, Arrateko ezpata dantza. Orain 6 urte jarri genuen martxan, eta baditu ezaugarriak, beste ezpata dantza batzuen oso berdintxuak, baina baditu propioak ere. Dantza hauek eta oso importanta dire guretako, euskaldunentzako. Hasi ginen, oain dela 50 urte, eta hau izan zen bere garaian amets bat. Euskako ezpata dantzaren oinarri bera da, Markinako, Debako, Zumarragako edo Legazpiko ezpata dantzekin antzekotasunak dituenak eta hain zuzen ere hori delako Arrateren ingurune koreografikoa. Ezpata dantza zaindariaren aurrean eta ondoren dantza saio nagusia Eibartar guztientzat. Arrate eguna bera egun espeziala, Eibartar moduan egun espeziala eta dantzari moduan ba espezialaua bihurtzen dago. Kezka taldeko dantzari ez gain, kanpoko gonbidatuak ere izaten dira urtero. Esperientzia izugarria izan da niretzat, eta gainera nire arbazu batzuk hemengoak ziren. Arrateko eguna egun handia da Eibartarrentzat. Gaur, asteguna izan arren, jendetza bildu da hemen Arrateko amaren dantzariak ikusteko. Eta tradiziozko dantzen ostean, festa giroa nagusi gaur Arrateko gainean.